Kaixo, nire izena Igor Ipina da eta Eguzkibegi ikastolan ikasten ari naiz, DBH laugarren maila. Euskerako arloan Uhatxondarrak liburua irakurtzen aritu gara eta oraintxe dakitu zaite bideo bat egitea edo booktuber bat egitea. Bideo honetan itxengo dizuet liburu hortaz, emango dizuet nire iritzia eta egingo dizuet egingo dizuet laburpen txikitxo bat. Bideo fundamentuz grabatzeko argia jarriko dugu. Liburu honen egilea Jane Austen da eta ingelesetik euskerara itzulpena egin zuen emakumea Ana Isabel Morales. Liburu hauze aurton argitaratu da 2015. Historia hauze Inglaterran gertatzen da 18. mendean eta Emma Watson da historia hontako protagonista. Emma Watson 14 urte egiten ditu ja bere osaba izekoren etxean bizitzen da bilela eta oraingoz ekonomia ondo daude eta pobretzatik oso urrun. Baina gero bere osaba hiltzen denean eta bere izekoa alardun geratzen denean pobreziara itzuli egiten dira erentziak direla eta orduan orain dela 14 urteko etxe txirora bueltatu egin behar da bere izekorek. Emma Watson oso egoera txarrean bizi denez, bere aita gaixorik dagoelako eta berriro pobre izan dagoelako, berak uste du bere irtenbide bakarra ezkontza dela. Eta oraintxe horretara dedikatzen da. Pobreziatik ateratzeko modu bat aurkitzen. Niri liburu hau asko gustatu zait, alde batetik uste dudalako historia hau gure bizitzan edo gure gaur egunean gertatzen dela, dirua dela eta jende asko entzea gauzak, eta hori, bastante ondo pasatu dela liburu hau irakurtzen. Espero dut nire bideoa zuen gustukoa izatea. Eskerrik asko.